Ongietorri txerrendularek webera eta gaur astelena izan da, aurten astelenero elkarrizketa bat eskainiko dizuegu, beraz gaurkoa lehenengoa izango da, baina astelenero bat izango duzue. Gaurkoan Xabier Etxasa Euskaldeko txerrendulari berria izango dugu eta elkarrizketarekin joan baino lehenago gogoratu nahi dizuegu txerrendulariak kide egiteko aukera duzuela, hemengo estekan gure kanalaren kide izateko hainbat abantaila izango dituzue, baina batez ere gure proiektua babestuko duzue. Eta orain bai, publizitatea sartu eta gero, guazen elkarrizketarekin, Xabier Etxasa, esan dugun bezala, Euskadiko txerrendularia da, urte honetatik aurrera, orain arte afizionatutan ibili da, 2 urtez, lehenengoa Eulen eta bigarrena Laboral Kutxan, iaz helduz txapelketa irabazi zuen, eta aurten Euskadik erabaki du berari aukera ematea. Ongietorri Xabier, esan dugu Euskadirekin zabiltzala, estreinu egin duzu Mallorcan, Mallorcako 3 probetan parte hartu duzu eta bertan paper oso ona egin duzu. 2 egunetan ihesaldian sartu zinean, horietako baten mendiko sailkapena egunekoa irabazi zenun, beraz oso ausart hasi zera profesionalen ibilbidean. Zer moduz joan da lehenengo lasterketa hau profesionalekin? Oso ondo, oso guztua. Profesionetan lehenengo karreak izan die, eta jasan oso guztua taldeakin, eta hango 5 egunetan oso ondo ibili ginen. Hilabete gutxitan bizitza asko aldatu zaizu zuretzat, ikasturtea hasi zenean afizionatua zinen Laboral Kutxarekin, eta orain bigarren lauhilekoa hasi danean, dagoeneko profesionala zera Euskadirekin salto ikaragarria eman dezuna, nabaritu aldezu, diferentzia handirikan? Bai, asko nabaritzea batez ere abiadura. Goraka, bare asko zazkarra dijo, baino janon kurbatatik ateatzakon, bajadatan eta beste abiadura bada, eta asko zazkarragoa den. Mallorcan dagoeneko ikusi zaitugu erasotan, eta ihesaldiak bilatzen, zure betiko jarrera mantendu duzu, ihesaldiak bilatu, erasokor jolastu, eta onenen tropelean egon, zu juniorretan eta afizionatutan ikusi zaitugun bezala, berdin jarraitu duzu. Azkenen profesionaletan momentuz, bukaera ez nahi zobernekin iritsi ber, eta hori bakigu oso zaila dela munduko beren egidaztea. Eta ez daukegu beste aukeraik, ihesalditan urtean baino, eta beste premio desberdinak irabazten saiatzen. Esan dugu, hilabete gutxitan asko aldatu dela zure bizimodua, edo orain profesionala zeralako. Neguan zehar zein aldaketa edo ze gauza berri gehitu dizkio zure prestakuntzari, profesionalen erronkari aurre egiteko? Urteroko berdin. Karrera bukautzenen pixka deskantza hilabete date da, eta aurten berdin preparatu, xua behasi, eta betiko lagun berdinekin entrenau, eta ez berezi. Igual aurten, aste bat ingea taldeakin alteara entrenatzea, baina besteena urteroko berdina. Zer aldatu duzu zure prestakuntzan, entrenamenduak luzatu, altuerara joan, zer berri egingo zenun, ez? Ez, momentu ez dugu ez berberezikin. Entrenamenduk ere lehengo urteko berdina die, igual azten ordu bat edo bi gehiago, baino ez, dena oso antzekoa. Eta altura momentuz ez dugu. Profesionala izatearekin batera, zuk Gasteizen unibertsitate gradua ikasten duzu, beraz 2 gauza horiek alde batera egitea seguru ez dela badirudien bezain erraza profesionala izatea eta unibertsitate gradu bat izatea. Nola daramazu hori 2 horiek batera eramatea? Hasiera baten, lehenengo ebaluazioa oporrak arte, sub-23an amaierakin, eta gero beste deskantzuko hilabete hori, eta abendu nire nahiko ondo ikasi ahal izan nun,
baina hain hasiala bigarren ebaluazioa, ba, zaila izaititen, bueno, espero pixkanaka ateatzen zuten. Gasteizen ikasten duzu, baina seguro Mallorcan ere asko ikasi duzula, nahiz eta 3 egun bakarrik izan, dagoeneko ikasten hasiko zinean nola mugitzen diren profesionalak. Bueno, bai, dena berria da profesionaletan niretzat, bai pelotoien jutea, iesaldik hartzea, korrituten 3 egunetan asko ikasiet, eta espero dut gainontzeko korrituten egun guztietan zehose berria ikasten. Hemendik aurrera ze lasterketa izango dituzu, zein izango da zure egutegia? Aste honetan larunbat eta iganden Murtzin eta Almerin 2 klasika, eta gero Andaluziako itzulia datorren asten, eta gero pixka deskansuko dugu hilabete bat edo, eta beste karrea bloken bat edukiko dugu. Azaldu diguzun egutegi hori, zu ohituta zaudenaren zeharo ezberdina da, leheno asteburu lasterketak zein dituzten, afizionatu mailan esan nahi dut, baita ere astean zehar lasterketa batzu, orokorren beti asteburutan juten ziren lasterketak. Orain ezberdina da, egun batzuk edo aste batzutan lasterketa asko izaten dituzue, konpetizio egun asko, eta gero atzeren denbora asko 2, 3 edo 4 astekoak. Ailaketa nahiko gordina da, edo nahiko handia korritzeko eta txerrendulari izateko eran, zuk nola daramazu, ondo hitzen naizera? Bueno, momentuz ondo ez, azken ni nahiago hola karreak korritzea, ze korritzezu aste bat adibidez, edo klasika batzuk dena jarraian, eta gero etxein entrenatzeko garaia dukezu, eta ez, zu 23eko kalendario horretan dala astebururo karrera bat edo bi, eta aste artean aste barrun egiten diren lanak beti berdinak dira. Beraz, afizionatutan duzuten monotonia hori, astean zehar entrenatu eta gero lasterketa asteburuan hori kentzea on egiten dizu? Hori da. Hola pixkat, dena diferente da. Igual 5 eguneko itzuli bat Andaluzin, gero Frantzin klasika batzuk, eta hola ere beste herrialde batzuk ezagutzen dituzu. Zeintzuk dituzu aurtengo helburuak, zein lasterketa edo helburuari begira zaude? Bueno, eskaudiatena da, karreraro progresatzen jarraitzea, ez igual helburu zehatzi gabe, baina iteten karrera bakoitzen hobeto sentitzea eta ahalik eta urrutik iristea karrerak aurrera unala. Oso bizi, hasi zara profesionaletan, ihesaldiak bilatzea lehenengo egunetik, goraipatzekoa da, baina zuk progresio azkarra daramazu, ezagian Juan Ayuso, Carlos Rodríguez, Inés Cantera bezala, urte bakarra indutela afizionatutan, edo ez da urte bete ere, baina duela 3 urte juniorra zinean Bellota taldearekin, gero Eulenetik pasa zinean, gero Laboralkuletik pasa zinean, eta 3 urteren bueltan profesionaletan zaude. Oso azkar gertatzen ari dira gauzak, benetan progresio azkarra zurea, Xabier? Hori izatezen hain dela 2 urte nire launekin neon korritzen juvenietan, eta 2 urtetan pelotoien berrio lagunakin beharra eukiko ditut, ez dut inor ezaut, bai telebistatik ikusita, baina dena berrian ditzat, eta bai dela aldaketa handi bat, baina espero dut segitun akostumbratzen. Betiko lagunak alde batera utzi edo urraitxo utzi eta orain profesionaletako tropelean berrik egin beharko dituzu, zuk esan duzun bezala. Dagoeneko hasi zara lagunen bila tropelean, zeinen gana hurbildu zara? Neze hon hitz egiteko denbora asko izan. Denbora guztien oso azkar joinak, baina bai adibidez, Cajarrual edo Burgoseko jendeakin, nengok izan da, segitu itezu relazioa, eta baita nerekin koinzituten beste korredore batzuk, Arrieta, Gaizka Gurrutxaga eta hauetako. Azkarrik asko Xabier Isasa gurekin egoteagatik, beti bezala plazerra zurekin hitz egitea, espero dezagun
pixkanaka bada ere eta lasaitasunakin aurrera egitea asko dakazu. Erakusteko besteei seguri dagoeneko asko erakutsi diguzu azken 3 urteetan, bai juniorretan, afizionatutan, sorterik onena denboraldian zehar, eta espero dugu hemendik gutxira berri bere elkar ikustea gola, horrek esan nahiko dugulako gauza politak egiten ari zarela profesionaletan, ez da lehenengo urtea izan. Sorte on, Xabier, eta hurrengo arte.